Harakina naizelako, bibei haragitako. Hemen dakartza sokatik eta ez daude hain flago tolontolon. Gabon, gabon. Ikuiuan nago geldi, onela ezin dut segi. Arabaitariak esan dit, jaten dedela gehiegi tolon, tolon, jamon, jamon. Rosita gaukat izena, ez nago oso gizena. Seguronak jaten baitit ikuiuko pensu dena tolon, tolon, kabron, kabron. Gabiriako zezenak, ralietako lehenak, pixa egitera ere kotxez joaten direnak, tolon, tolon, egon, egon. Potxo degu idiskoa, oso mutiko listoa, belarra albora utzita, kortan jandu mariskoa, tolon, tolon, ze jakio. Endika degu aintzano, bosten da mar kilogramo, estaltzelanetan degu onezkero veterano, tolon, tolon, bon, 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 bon. Ta beste zezena teo, Gabiriako Romeo, enaiz bela altxatuko honek estali ezkeo, tolon, tolon, sakon, sakon. Zer den montre da Iñaki, hemen inork ba aldaki, ziur bere bila dabil, Euskal Herrian gorriti tolon, tolon, non zaudenon. Lutxur dio lauankatan. Lutxur dio lauankatan. Soinua ez dauka faltan. Tolon, beti ateratzen dute lasturre... lasturrako pak... Aitor zein danik badakit, festaz festa erritatik, sokatik tiratu arren, ez da irteten kamionetik, tolon, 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 tolon. Haze irukote fina, bibi gantxatarakina, beste hauek adarkatzen, eingo degu adegina, tolon, tolon, gabon.